gorputzetatikak, gartzeletatikat, aurrera egiten uzten ez digutean pentsamenduetatikat, genero identitateetatikat, etiketetatikak, heldu gaitezen eskutik eta zera bueltarik ez dago. ¡Vete de Italia! ¡Marica! ¡Señora, marica! Y pueden compartirla, venga. Bi urte eman dugu eratze prozesu honetan, bi urte eztabaidan, alternatiba bilatuz, autozentsura baztertuz, osatuz. Denbora luzea izan da, baina pena merezi zago. Ozen eta adar batekin trompeta eran, gauzak ez direla diren bezalakoak hiru haizetara zabalduko dut. Neskatila eta mutikoen getoetan badirela 2 eta 3 eta 4 genero dituzten kulturak hiru haizetara zabalduko dut. Plaza. ¿De dónde venimos? ¿Dónde vamos? ¿Quiénes somos? Gehiago dago, bale? Txantxa esaten daia. Baina urte ezagun atzera begiratzeari bada garaia gauzak iraultzeko. Langileok gure bizitza askatasunez bizitzeko eskubidea dugu. Ez diogu ez patronalari, ez heteropatriarkatuari, ez da homofobiari ere gure bizitza arautzen utziko. Benetan Euskal Herrian iraultza transmarikagoio feminista aldarrikatu nahi dugula. Ja, bueno, behin da berriz esaten dugu, baina ez gehala olako zerbait, ez, aparte dijoana edo bigarren mailakoa, baizik eta iraultza eta esaten dugunean iraultza bizitzako alderdi guztiak hartuko dituenak. Bai gure helburua dela zer nahi izatea, ez, eta izatea nahi duguna eta eraikitzen nahi ditugun identitateak, baina bai, ulertzen dugu bide hori pausuz pauso egin behar dugula, eta zentzu horretan uste dugu feminismoak eskaintzen digune eskaintza politiko integraletik izango dela. Eta goazen elkarrekin egunerokoan hetero araua desobeditzera. Musu, begirada, koska, laztan eta praktika sexual bakoitzean araututakoa desobeditzera eta arrakalak eragitera. Norbait dago hor! Manifiesto! ¡Lotxari gabe! Gurean eta ez dela aurreko apostu bat ez. Luzea begirako proiektu bat da.
Gure ez da biktimaren izaera. Aldaketa eragingo duen subjektu aktiboaren izaera da. Geratzeko jaio gara, erradikalak izango gara, korpetan eta bai helburuetan. Ez gara markatu dugun bidetik aldenduko, ez dugu sinisten erreforma partzialetan edo oinarritutako lege bideetan. Kaleko indarra sinisten dugu, kalea gara.